Bueno, eta Maria Uriarte Elgetako herri eskolako irakaslea da bera. Maria, ze proiektu polita duzuen eskuetan, ezta? Bai, arantzadikuek lagundute, eta, bueno, irakasleen fakultatekuek bai, irakasle eskolakuek, donostiakuek. Baina gizien bat egin dugu arantzadin bitartez, eta eskaini oskuen lan bat eitxia mikroklima lantzeko. Eta orduen egin dugu lainketak, eltsuek eta eltsuen bizimodua eta biziziklo ikusteko, eta hor txataratzen dugu zen lainketa horiekin, ja eltsue heldu egiten danean, bihaltzen dutzagu neikarrekuei, ez eurek bai laginak. Gero egiten dugu landaren ganean, eta baitxa odonatuak, hor da sorgin horratzak eta bueno, Mario horratzak, sorgin horratzak, borrontzixak, bai. Eta laugarrena da anfibioak. Bai, baina, bueno, jonek gaur asko oraindik ez dagoela. Eta hori ez dago egin, ze barrura sartu behar zara, eta euki behar duzu, umiekin egiten duguna, oinarte egin duguna izan da, eltsuena, eta landare diarekin hasi gara. Odonatu epez, ondino ez du bero horik egin, ondino ezin izan dugu behin. Eta nahi dana da, olako leku txikixetan, ekosistema txikixetan, hurbilekuak, animali txikixen edo gertukoen animalixen bilakaera, ontsa darbilen aldaketa klimatikoarekin. Orden, eure lagundu ikien dozku, eta moten dozku material asko da, erakutsi dozku zelan egin jarraibidiek, lainketa guztiziek eitxeko, behaketak eitxeko eta horre danok, eta gero aldiberian geuk eurei irauli ikien dotzau guk ikien dugun bihar horren informazioa. Bai. Eta ikasleen interesa guk nabaritu indogu hemen, ezta? Eki interesa, ezta? Bai, interesa baukate, bai. Frenatu behar dugu, ze uren gaitxik sartuko ziren bertara, eta bai, zainduen behar da. Zeu moduren baten moduren baten ez, nahi dugu modu zientifikoa bai lantzia, ezta? Hipotesiak eitxie, lainketa behar da moduen eitxie, zeure pesatozkue, jarraibideak izan behar die, zehatzak gutxi gora bera, eta, bueno, jarraibide horrek guztitzak jarraitzeko, bai, behar da, pausa apur bat, eta eustea, eta, bueno, zainketa apur batekin egitea. Baina bada proiektu bizi bat, ez? Honek, denporaren poderioz eta bere emaitzak emango ditu, agian hurrengo urtean anfibioak ikusi ditzakegu bertan, ez da? Bai, hori espero dugu, bai. Zelan lantzen duzu zuek irakasleek proiektu hau umeekin eskolan? Ze ariketa, ze aktibitate egiten dituzu? Ontxe eta iaz ere, sortu zanien urmaela, landu gendun lehenengoko zikloen, lehenengo eta bigarren mailako umiekin, ikasliekin. Eta aurrekoen bakarekin inuna izen zen, eltsuen bizizikloa eta hori eta lainketak eta egitea. Eta sartzen dugu, ikas egoera bat sartzen dugu, apurra egin duguna da, txertatu egin dugu geure inguruneko arluan. Bai. Ura lantzen dugula, lurzorue lantzen dugula, paisaia lantzen dugula, landariak lantzen dugula, azkenien behitzen dugu, inguruan ditugun zuaitzak eta lantzen ditugu, landare diabera, paisaia bai urmaelekoa, bai ingurukoa mendixa, eta hortua, eta inguruan daukaguna. Azkenien ezagutzen dozuna maite egiten dozu, eta maite badozu zaindu egiten dozu. Eta teoria ondo da, baina praktika eta bertan urmal bat eukitzea garrantzitsua. Lujo bada, guretzako lujo bada, bai. Eta Arantzadi Zientzia Elkartetik Jon Garin etorri da gaurkoan, herpetologoa bera. Jon, egin dozue laginketa, ze proiektu polita hemen Elgetan, ez da? Bai, egia esan ja 3-4 urte bete ditu, hemen sortu genuen putzuak, eta eskoletako putzuen sarean sartu ziren, eta, pozik gaude. Egia esan bilakaera handia hartu izan du putzuak. Gaur egia esan denbora neraman etorri gabe, baina oso itxura ona dauka putzuak. Esan behar da, hasieran erakusketa bat bertan eskolan ikusi ahal izan duzuela, apurrat burruntziak eta sorgin horretzen inguruan, eta euren garrantzien inguruan. Eta gero hemen, badauka alde ona urmael bat izateak, izan ere, alde praktiko hori bertan ikus daitekelako. Bai, hori da, de hecho, parte nagusiena hori da, azkenean nahi duguna da, eskola guztia ez da dira gelaen lau paretetan eman, errekurso bat eman diogu eskolari, baliatu dezan, nahi dituen gauza asko lantzeko. Egia da gehien bat naturzientzien lanak jorratzen ditugula, baina hemen gauza asko egiteko aukera dago. Matematikak, magnitudeak, meteorologia, nahi duzun soziologia, euskera bera, hemengo
euskeran adibidez nola ditzen zaizkien hemengo espeziei edo dana dela, hemen gauza asko lantzea badago putzuaren bueltan. Jon, urmal batek zer ematen du, zer eman dezake? Oda, urmal bat sortzeak. Bueno, alde batetik, esan genezake dela zor bat daukaguna naturarekiko izan ere, ez degune asko eta asko desagertu edo suntxitu inditugu, orduan pixkat zor hori kitatzearekin batera egiten duguna da naturarentzako oso baliagarria edo gehien bat oso erakargarria izan daiteken habitat txiki bat sortu, baina bere txikitasunean bizidun asko hartu ditzakeena. Batzuk derrigortuta daude hemen egotea, direla guk ikertze ditugunak, anfibio, burruntzi eta sorgin orratzak, baina atzetik beste espezie batzuk ere etorri daitezke, narrastiak, txorillak, ugaztunak, besteak beste. Gaur zer du emateko Elgetako herri eskolak, eurak egin dituzten lanketak, laginketak, zuei zer aportatzen dizue, horrek? Bueno, bi gauza daude, alde batetik guretzako lagin bat dira, izan ere guk jardueren proposamen bat egin genien bere garaian, aurtengo ikasturterako urmaelaren bioaniztasunaren ezagutzen proiektua edo erronka bat planteatu diegu eta aztertu beharko dute putzua lau ikuspegitatik, landaretza, eltsuak, anfibioak eta burruntzi eta sorgin orratzak. Lau talde horiek aztertuko dituzte eta horrek emango digu konparatzea Euskal Herriko beste hainbat eskolekin batera. Eta gero ere beraien ideiak, azkenean hau ez da gauza itxi bat eta sarean lan egiten dugu eta eskola eta unibertsitate askok ideiak eman dizkigute putzuen bueltan gauza asko lantzeko. Batu dituzu, landareak ikusi ditugu gorkoan, eltxoak ere, burruntzien eta sorgin orratzen ere, eltxo edo horiek, anfibioak falta dira, etorriko dira? Esperantza neukan aurtengorako ja ikusiko genitula, baina egia da gutxienez gaurko pasadan ez ditugula hartu. Egia da ere, denboraren arabera egon igual gertaliteke hemen egon izana eta guk hartu ez izana edo ateetan egotea. Pentsatu behar da anfibioek muga gehiago dauzkate, ezin dira desplazatu horren azkar, adibidez burruntzi sorgin orratzak hegalaria dira eta asko zerrexago kolonizatzen dituzte putzuak. Baina denbora eman da ziurrenik hemendik denbora gutxira edo inkluso urte hontan bertan ikusiko ditugu ziur. Aurren urterako ere reportaje bera egite horik dugun eta igelen bat edo txantxikuren bat edo aurkitu dezake. Hori da, eta ikasleen emaitzak ere aditzera eman, igual beraiek ere sorpresak topatuko dituzte. Laginketak itxera etortzen gara eta gero eskolan pixkat urmaela lantzen daue bai. Bai, eta ikusi duzue igelik edo? Ez, igelak ez, baina pijamak eta ikusi dauz. Pijama ze dira horre, eltxoak sartzen diren, ez da? Irtetzen dira hor pijametatik. Eta olako bat topa dutunik hor landarian engantxauta. Bai, erakutsi. Autopedo zuzuk? Bai. Baitu. Eta hortik barrutik zer urtetan da? Hemen barrut hau da pijama. Hemen ikusten duzu zulo hori. Bai. Zulo hortatikan urtetzen da. Eta egalak ateratzen ditu. Urten daia eta egaz joan daia? Bai. Ondo pasetan duzue klasean urmaleko gauzekin? Bai, oso ondo. Bai. Urrengo urtean igelen bat edo aporen bat edo datorren, ez da? Bai, oindala 2 urte doen genuan eta ondikan bat bestu ikusi. Etorriko dire, ez da? Denpora behar deuri. Oso ondo, eskerrik asko. Eta jarraitu lanian, Bai.